Ibai Leon eta Sara Kanpio gara, ni Bermiokue, bera Asturiaseko Janesekue, eta Atakontu gure proiektue aurkezten gatoz. Gure proiektue sortu zen 2008 urtien akabukeran, gutxi gora bera, eta hasi garan gitxik-gitxike etxien lan itzen, eta gero hartu du nau lokala, eta 2009 urtien emondu eskuien beka bat Bilbo Arte Fundazioen, esan zen tailer bat, estanpateko, eta diru bat, kantidad ekonomiko bat. Eta hortik hasi garan ja plantieten lan itxie apurtxo ez erizu hau kamisetan munduen. Y Atakontu consiste un poco en todo. O sea, ahora mismo estamos centrados en lo que es moda, camisetas, jerseys, ahora estamos un poco ya ampliando a complementos, los jerseys de lana, y también abarca, pues no sé, las estampas, hacemos murales también. O sea, todo lo que hacemos igual juntos, aunque no tenga nada que ver con la ropa, o sea, sigue siendo Atakontu. Osea, publiko handi bet hau erosten dauna kamisetak ez da jende gazti bakarrik. Osea, erosten dau desde mutil bat 15 urtekue, gizon bat 70 urtekue, andra bat, etxeko andra bat, ez daku publiko zehaz bat. Osea, dirigite dau jende gaztiri, bai erosi danateko jendik erosten dazku. Bueno, lanitzen hasten gara momentuen ez daku idea zehaz bat, baina daku toke bat aldezan pop, da inspirazioe hartzen du. Osea, hori gustatzen dazkuzen gauzek eta desagradatzen dazkuzen gauzek. Hartzen duz desde motibo religioso bat, motibo politiko bat, ez daku tema bat zehatza. Bai, gero ikusten zuniko kamiseta danatakoie zehozer antxekue. Osea, tematika diferentie badan be, dakoie errelazio bat euren artien. Bueno, hau da lehenengo kamisetien izan dune. Hau da orain bet, baina aldatu txagu adarrak eta dako arbola bat, da deitzuten txagu ciervo arbolado. Gero daku hau da kolaborazio bat, Lander de Etxagaz, berakin zauen imagena, da Polanski askatu da apurtxo bete txiste modoko bat, baina txiste serizo bat, jente asko kartzen dut txarrerantz eta beste atxuri grazia itzen txoi ez dakit. Daku hau Eulisekaz, hau Amarita itzen grazia askorik. Gero hau da apurtxo bete autobiografikue, hau kamisetie. Hau da neure kotxie, da intzun viaje bat, kotxi ostu eskuien eta herrintzo eskuien kotxie. Daku sudaderak, mutien txako eta neskan txako, dakuz behar poltsak, gutxi gora behar dau diseinuaz. Da orain hasi gara itzen lan asko jersiek, dizena honek, hau da lehenoko prototipue, ontsak hause itzen da presentakuz Kadizeko showroomen. Bueno, nuestros diseños los podéis encontrar en nuestra página web, que es atakontu.es. Ahí tenéis todos los diseños, luego también aquí en Bilbao en Velaza Gallery, en Serie B. En Barcelona tenemos también una tienda en El Borne que se llama Glint y en Llanes en Época. Eskerrik asko gaztea etortxagatik. Y espero que nos veamos más adelante.